guztiei. Eskerrik asko, ongi etorri besoa egitera etorri zareten guztiei. Hasiera beroa emateko asmotan etorri naiz. Eta espero dut, kezka guztiak etxean utziko zenituztela. 5 egun dauzkagu oraintxe zain ekintzez betetako egitarauarekin. Parte harretagun antolatutako ekintzetan. Apaindu dezagun herria 1000 kolorez. Bete ditzagun kaleak eta gure garaitasunak eman diezaiela herriari bizia. Guztiok, petez beta dezagun. Ordea, guztiok egin behar dugu alegina. Eta hori dakizuen bezala, elkarri errespetatzen, ekintzen antolaketan denak eskuak botatzen, eta festotan parte hartzen lortzen da. Beraz, ez dugu gehiago atzeratuko momentua. Merci da bileketa! Gora zerriela! Gaur, gutxi batzu bezerek ez gaude, udaletiko bazoia, baina hemen egotea ez dagokigu gure iruroi bakarrik. Izan ere, aurtena feste gaztinera emango dien ezetzen bakatzeko horrean, maizkura eta urnieta 49 ikuskizunetan parte hartu duzuen urnietar guztioi dagokizuen. Oholtza gainean aritu zareten hori, ikustera etorri zareten hori, eta emankizunak ahalbidetu dituzuen guztioi. Urnieta 49 ikuskizunean, aguapilean botatako bandoan esan bezala. A los de ayer, a los de hoy y a los de mañana. A los que nacieron en el pueblo, pero la vida les llevó a marcharse. Y a los que fallecieron aquí con nostalgia de su tierra de origen. Eta jarraipena, euren burua hemengo eta hango dutenei, zaletar eta auzotarroi, gautxo eta herritar xerei, moro eta kristaloi, atezake eta bosgarren edukioi zikoi. ¡Alpa Unieta! ¡Hola, Javier!